Zeko aukera handia izango dugu. Bai. Zuzen zaude! Itxoin lagunak! Gokuk jakinaz batera lehiaketan izena emango duela ziur naiz. Baina zergatik dauka Gohanek ere burrukatu beharra. Zera gogoan duzu arautegia? Inork ezingo du inorril. Horrek esan nahi du ez dela arriskurik, Denik segurrena bada ere ez dut utziko nire seme Gohanek parte dezan. Baina zera, aizu. Orain badirudi lurra bakean dagoela. Beraz, lehiaketa hau burruka bere hartan interesatzen zaienentzat izango dela ematen du, ezta? Bai, ala ematen du, bai. Ez dago Gohanek lehiaketa horretan jokatzeko arrazoirik. Gohan jaio zenean, Gokuk eta biok hitz egin genuen eta nirekin bat zetorren. Esne ordua txikitxo. Goku, handitzean ikasle handi bat izan dadin nahi dut. Ikaslea? Horixe, munduak bakea berreskuratu du eta orain ez dugu gerlaririk ezertarako behar. Agian zuzen zaude. Ezin dut sinestu ere egin. Erarik daukazuen bakoitzean Gohan tentatzen ekiten diozue, zeuen aldratxoan sar dadin. Aldratxoan? Txutan nago. Neu ere sartzen naun?